Magoen kanpaleku erraldo honetara. Meltxorrek, Gasparrek eta Baltasarrek gau luzea dute aurretik, Euskal Herriko etxe guztietara iritsi behar dute, eta horrexegatik dagoeneko jotak ari dira lanean, azken prestaketa horiek egiten, egunotan bidali dizkiegun eskutitzak zabaltzen, opariak biltzen, mapa hartuta gaur gauean egingo duten ibilbidea prestatzen, eta izuet guk badakigu aurten Errege Magoak nondik aterako diren. Donostiatik, Ilunbe pabilloi honetatik aterako dira Errege Magoak, bertan ezarri dute eta beren kanpalekua. Eta ikusten duzuen bezala, egoitza horretan ez daude bakarrik. Laguntzaile mordoa dute alboan. Hor ikusten ditugu pajeak, bizikleta gainean dabiltzan pajeak, postariak ere bai, opariak presatzen dituztenak, eta beraiekin batera aurkezleak, dagoeneko atera diren aurkezleak, Oraitz Gartzia eta Maite Eskarmendi, eta beraiek kontatuko dizkigute Errege Magoen inguruko sekretu guztiak. Nik uste ez dutela oso ondo entzun. Flojito, Ondo alzaudete! Horrela bai. Ezagutu nahi aldezu historiotxo bat, kontatuko aldizuegu historiotxo bat. Bai, ziur? Horrela bai. Ba entzun. Aspaldi, Jesus izeneko ume bat jaio zen Belen izena duen herri txiki batean. Eta albistea oso azkar zabaldu zen. Bizilagun guztiek Jesus ezagutu nahi zuten eta opariak eramaten hasi ziren. Haien maitasuna ere transmititzen zioten, zer eta hotzetik babesteko. Bazekiten oso ume berezia zala, apartekoa. Eta noski, gauzak horrela, nola ez, gure hiru Errege Magoek, Meltxor, Gaspar eta Baltasarrek ere ezagutu nahi izan zuten, eta Jesus haurtxu hura omendu. Orduan, ezoiko bidaia hasi zuten, eta euren ibilbidean Belengo izarrak gidatu zituen. Eta bidai osoan zehar oso abentura interesgarriak bizi izan zituzten. Eta batean egun batean, Belengo izarrura zeruan gelditu egintzen, 5 puntu batean. Non? Eta Jesus haurtxoa etzanda zegoen, jaiotzaren ikuiluaren gainean bertan. Errege Magoak, mundu guztiak dakien bezala, oso azkarrak ziren, magia egiten zutelako, noski. Eta opariak zeuzkaten jaiotzan zegoen umetxoarentzat. Haiek izan ziren Gabonetako opariak asmatu zituztenak. Jakintsuak zirenez, ez dago zalantzarik opariak ere bazirela magikoak. Ez dakagu dudarik, Ez. Meltxorrek adibidez, urrez beteriko kutsatxo bat oparitu zion. Errege berriaren aitortzaren simbolo gisa. Gasparrek aldiz, intxentxua oparitu zion, bere izaera jainkotiarra aitortzeko. Eta Baltasarrek azkanik, mirra oparitu zion, mundua salbatuko zuen aurraren aitortza egiteko. Eta ordutik ona, momentu hartatik gaur egunera arte, Errege Magoak dira munduko aur guztiei baita zuei ere, euren gutunen bitartez eskatzen dituzten opariak, etxeetara ilusiorik handienarekin eramaten dizkietenak. Baina neskamutilak nahi aldezue sekretu bat kontatzea. Ziur? Ba oso informazioa garrantzitsua iritsi zaigu. Oraingo honetan Errege Magoek opariak Donostiatik banatzen hastea erabaki dute. Zergatik? Ba hiri honetako neskamutilen milaka eta milaka gutun jaso dituztelako. Eta hori gutxi balitz, posta elektronikoz ere jaso dituzte gutun asko. Eta noski, zuek gaur erregen postariei emandako gutunak ere bai. Ikusi, zar daitezela postariak! Hemen txegurekin, postariak! Zuen eskutitzekin datoz! Txalo bero bat! Entzun dadila! Eta noski, hainbeste eskutitz jasota, erregeak oso pozik dauzkagu, oso unkituta daudela kontatu digute. Eta Donostiako neskamutil guztiegin hain eskertuta daudenez, aurtengoan entzun ondo,
Donostian kokatuko dute oparien kanpamendu erraldoi hau. Hemen sortuko dituzte opariak eta hemen bilduko dituzte. Haze emozioa! Gustatzen zaizue? Bai? Bueno, hasi baino lehen, ikus dezagun zer ari diren antolatzen erregeak ona iritsi aurretik. Ikusi nahi aldezue bidali diguten mezua? Ziur! Guazen errege magoen mezua ikustera! Zer ari zara erakortzen, Gaspar jauna? Eskatu diguten komiki bat. Oso ona da. Tea hartuko dugu orduan. Partida bukatu gabe? Mugi fitxaren bat, Meltxor. Eta zeri buruzkoa da? Gure Donostia derrean gertatzen da historioa. Donostia. Bai, Donostia. Aurten eskutitzasko jasotzen ari gera handik. Tea hartuko dugu orduan. Baina ez dugu bukatu? Xake mate. Ongi, arrezaguntea. Gaspar, zure gutun zaku guztiak irakurri aldituzu dagoeneko? Bai, guztiak. Internetez iritsitako gutunekin hasi naiz orain. Hau bai da magia. Berritu ala hil. Guk ere alfombra hegalariak erabili beharko gintuzke ganbeluen ordez. Ez legoke gaizki. Geroz eta min handiagoa dut. Arrazoi duzu, gutun guztiak hemen daude. Mundiala da. Begira. Hemen dauden opari guztiak Donostiatik eskatu dizkidatenak dira. Talde kantolatzen ari naiz, banatzea erresago egiteko. Oso ondo. Aurten, inoiz baino gehiago, aur guztiek bere oparia izango dute. Bai noski, etxe guztiak bisitatuko ditugu. Daktila azukrerik nahi? Bai, nik bai. Ez dut azukrerik nahi. Eneko, Leo, Jennifer, Juan, Edurnek teleskope bat eskatu du. Nereak eskubaloiko baloia eskatu du. Adurrek Mulan filma. Diabolorik ez dute eskatu apenas, ez da dominorik ere. Ara gurea. Gaurkotu inbar dezu. Gozoegia dago! Xake mate! Errege ezperan, urduriongo zareten arren, amets goxoak opa izkizegu. Hor ikusi ditugu errege magoak nola aritu diren azken ordu hobetan atxeden hartzen, lan egiteaz gain atxeden ere hartzen dutelako, eta tea hartzen ikusi ditugu, xakean jokatzen ere bai, trampatxo batzuk ere egin ditu Meltxorrek xake piezekin, eta entzun duzue Meltxor penatuta zegoela, dagoeneko aurrek ez dituztelako diaboloak, dominoak, eta horrelako jostailuak eskatzen, garaiak aldatzen ari dira, eta gaur egun batez ere jostailu elektronikoak eskatzen dituzte aurrek, hala ere garaiak garai, erregeek berberak izaten jarraitzen dute. Ongi etorria emango diegu? Bai? Entzun behar ditugu, jo ezazue gogor, txalo, bero bat, entzun dadia, ongi etorri, Meltxor, Gaspar eta Baltasar! Ongi etorria eman diezaiogun Meltxor erregeari!
Betxokoan oiardi, batak bestea dirudi. Badatorrela, badator, ongi etorria emango diogu, Baltasar Maiestateari, ongi etorri! Erregeak datoz presaz belena, guk bila dezagun alden lehenena. Atean edere pelez, atalburua zilarrez, nagusi jauna esan bezaigu hasiko garen ala ez. Nagusi jauna, gabon eman ez gatozu gana. Trakatan hiru errege, trakatan belenera. Saldi gorri, trakatan Baltasar xarrak, saldia trakatan zuri-zuri. Eta hemen txeritugu, Meltxor! Gaspar! Eta Trakatan Baltasar! Belene jaio den nautxo polita, trakatan jaurestera, trakatan zapatatxoan. Kaixo guztioi! Aze harrera polita egin diguzuen, bagenekien guk Donostiako hirian horrela izango zela. Zuek bai jakin! Eskerrik asko guztiei etortzeagatik. Ara, zenbat jende dagoen leku honetan? Alunbe deiturikoa. Oparien jai ederra izango da. Aiunbe ez, iunbe esaten da. Oso bidaia luzea egin dugu Donostiara ailegatzeko. Merezi izan du. Donostia oso hiri polita da. Bai, ala da, Gaspar. Erregeok, ikusi alduzuen Realeko futbol zelaia? Ez alda benetan polita eta modernoa? Eta zuek, neska mutilak, nahi alduzue gu magia pixka bat egitea, Realak gol gehiago sartzeko? Horrela egingo dugu ba. Aizue, Meltxor eta Gaspar, ez daukagu denbora asko. Az gaitezen gutunak biltzen eta erakurtzen. Harrigarria da, zenbat gutun jaso ditugun Donostiako mutil eta nesken eskutik. Eta oraindik jarraitzen dute ailegatzen. Egia da, hainbeste paperarekin erabat errotuta nago. Baina zer diozu? Hori modernizatu ez zinelako gertatzen zaizu. Dagoeneko gutunak posta elektronikoz ere bidaltzen dira. Errege magoei iPad bat eskatu beharko zenieke. Nik ia gutun guztiak irakur ditut. Tekla bat sakatuta dena egiten duen aplikazio bat deskargatu dut. Eta dita batean, begira. Hori bai dela magia. Internet ondo dago, baina gutunak arkatzarekin eta paperarekin idazten jarraitzen duten aurrak errespeta ditzagun. Euren gurasoek eta aitonamonek txikitan egiten zuten moduan. Postariak, ekarri mesedez Donostiako neskamutilek eskuz idatzitako gutun batzuk. Jakin nahi dugu zer eskatu duten eta... Entzun, errege maitiok. Kaixo, Baltasar, Iker deitzen naiz, eta Donostiako Urbieta kalean bizi naiz.
Importantiena niretzat, Realak liga irabaztea izango lizateke. Baina horrez gain, Star Warseko ospasontzia eta Frozen panpina ere eskatu nahi dizkizut. Mila esker, etxean zeo zer utziko dizugu gozaltzeko. Agur. Entzun hau. Kaixo Meltxor, leire naiz eta 8 urte ditut 10 idazten dizut. Espero dut nire gutuna irakurtzea. Eskatu nahi dizut patinete bat, nire amonarekin paseoan joateko Kontxako pasealekura. Eta magoa zarenez, ea lortzen duzun Donostian euri gutxiago botatzea, eta horrela patinetea gehiago erabiliko nuke. Mila esker Meltxor, musu bat. Gaspar, eta zu? Ze eskaera jaso dituzu posta elektronikuz? Irakurri. Gaspar, nerea naiz eta martutenen bizi naiz. Musika asko gustatzen zait eta gurasoak dantza eskolara eramango naute datorren urtean. Baina gustatuko litzaidake gitarra bat oparitzea, nere anaiarekin joa ahal izateko. Eta gainera, beste gauza bat eskatu behar dizuet. Realak liga irabaztea, baina nesken taldea, ze hori da nire talderik favoritoena. Eskerrik asko, Gaspar, maite zaitut. Beno, erege maitiok, mugitzen hasi behar dugu lehen balein. Prest eduki behar ditugu opariak eta. Meltxor, egin zure magia jostaioekin. Oso ondo, neskamutiek lagundu, errepikatu nirekin, guztiok elkarrekin. Teketen, jostaiuak dantzatu hemen. Teketen, jostaiuak dantzatu hemen.
zoragarria. Jostailu hauekin aurrek oso ondo pasako dutela ez dago zalantzarik. Baina azkar joan behar dugu, lankideok. Opariak lehen bildu behar direla. Badakit, jostailu mota guztietan aditua naiz. Nire magia guztiari ematen dio bizitza. Ni honena naiz horretan. Edo ez. Bai, zuk esaten duzuna. Baina orain presak ibili behar dugu. Jostailuak oso ondo biltzeko. Oparik ederenak izan daitezen. Paper polita eta kolore askoz apainduta. Guazen denok batera. Askarago bildu behar dituzue paketiak. Denboraz larri gabiltza eta. Oparien festa hau zoragarria izaten ari da. Oso pozik gaude Donostiara egindako bizitarekin. Baina hainbeste emoziorekin gauza batzuk ahazten zaizkigu. Beno, gutxienez opariak bilduta ditugu, entregatzeko prest. Noski, dauzkogun laguntzaile hauekin dena oso erraza da. Hauek gabe ezinezko izango litzateke hau guztia. Esan aldizuet askealdi honetan gauzak hasten zaizkidala? Baina zer gertatu da orain? Aurrentzako gozokiak, karameluak, ez ditut prestatu. Ai ama, egin dezagun zerbait. Ere geok. Aizu, Gaspar, erabili zure magia. Oso ondo, neskamutilak lagundu. Errepikatu nerekin, denok batera. Nola esaten da? Nola esaten da? Bai. Teketen, goxokiak dantzatu hemen. Teketen, goxokiak dantzatu hemen.
Haze egun Zorako zoragarriak. goxokiak dituzten aurten errege magoek, azendurako goxoki akrobatak ikusi ditugu, izan ere zer izango litzateke errege gaua goxokirik gabe. Bueno, aurten iaia goxokirik gabe geratu gara, Gasparrek deskuido bat izan duelako, ahaztu egin zaizkiolako goxokiak prestatzea, goxoki guztiak hortxe prest izatea, baina eskerrak gaur ilunben bildu diren aurre eta guraso guztiekin magia egin, eta goxoki guztiak dantzan jarri dituzten, eta gainera akrobaziak egin ez aizu. Magikoa deitu besterik ez dugu egin behar. Donostian zehar gu gidatzeko eta bidea argitzeko. Hori da, datozela txilintxak, datozela kanpai txikiak, izar magikoari deitzeko. Pretty
like me.
Zerura begira izan gara azken minutu hauetan Donostiako ilunben izan ere, zeruan azaldu beharko luke momentu batetik bestera kanpailoleek hortxe ritmo biziz deitu duten izar magikoa. Izar magikoa delako erregen gida, izar magikoa delako erregen iparrorratza, eta berak gidatuko dituelako 3 errege magoak gaur gauean Euskal Herri osoko etxeetan zehar. Irikitzen dituztenean. Horre bakarrik justifikatzen du egun hau eta geratzen zaigun gau luzea. Ez altzaizu iruditzen? Bai, baina horrek ez du esan nahi nekatuta ez gaudenik. Gainera, ez dakit. Zer? Behingoz, ikusik nahiko nuke aurrek opariak nola irikitzen dituzten. Lan ona egin dugula sentitzeko. Egia da, festa hasi aurretik alde egiten dugu beti. Baina badakizue arauak zeintzu diren. Opariak entregatu besterik ezin dugu egin. Gainera, lan ona egingoz bagenu, neskamutilek ez lizkigukete esnea eta gaietak utziko. Hori ere aipatu beharra dago. Lodi-lodia jarriko naiz, hainbeste gaieta jaten jarraitzen badut. Jadanik lodia zara, Melchorcito. Ez duzu ispiluaren aurrean zure burua ikusi? Neskamutilok, esnea eta gaietak utziko aldizkiguzue gauean zuen etxeetan? Beno, nahikoa dugu, lagunok. Joateko garaia da. Lan asko dugu oraindik eta. Izar magikoa, argitu eta gidatu Donostiako kaleetatik. Eta badoaz, orain bai, badoaz, oztopoak oztopo, azkenean errege magoek lortu dute, opariak biltzea, goxoki guztiak prestatzea, izar magikoari deitzea, eta ja dagoeneko beren globo eta plataformetan sartu dira 3 errege magoak, opari guztiak prest dituzte jada, eta pixkanaka badoaz, izar magikoaren laguntzarekin, kaleetan barrena, eskutitza bidali dieten aurrei opariak banatzera. Bueno, batzuei ikatza ere banatuko diete, baina tira, horiek gutxi batzuk izango dira, Aizue, eta badakizue erregeek beti eskertzen dutela etxera iristean jateko edo edateko zerbait. Gaur hemen eskatu dituzte, entzun diezue esnea eta gaietak. Aizue, eta gameluentzako ur pixka bat uzten badiezue ere gaitzerdi. Gau osoan lanean pasako dute errege magoek, laster hasiko dira opariak banatzen, eta horregatik gogoratu garrantzitsua dela gaur garaiz oheratzera. Beraz, gaur ekitaldi hau amaitu orduko laster ohera joango gara. Eta besterik ez, erregeak abiatu dira jada Donostiatik mundu osoko aurrei opariak banatzera, eta gu azkar ohera joango gara. Eskerrik asko Euskal Telebistarekin bat egin duzuen guztioi, muxo handi bat, eta errege gau bikaina pasa dezazuela. Atera dira eta gaur gauean opari ederrenak zuen etxetara eramango dituzte.
Eta gogoratu, esan dizuete, etxera iristean ez aztu esnea eta gaietak prestatzea. Bueno, edo behintzat etxean daukazuena, fruitoa ere, frutare pixkaren bat ere ondo etorriko zaie eta, gogoratu, beraiei utzi euren lana eta ilusioa eskertzeko lana handia baitute aurretik. Aroitzek eta biok ere zerbait polita eta goxoa utziko diegu erregei opari ederrak ere guri usteko, ze gu ere helduak, zuen gurasoak, aiton, amonak ere ume bat daramate barruan, ez aldala? Noski bai, ez? Ezta? Bai. Guk ere, behintzat. Guk ere, Nik zapatak eta- ja, hauek jarriko ditut, Bai. Garbi, azkan, nik prest. Zuek zapatak prest? Gaietak pres? Esnea pres? Eta gutunak prest, ez? Imaginatzet. Bai? Beraz, Babakarri geratzen zaigu esatea? oso errege zoriontsuak izan, mila esker! Gabon polita pasa, ilusioz beterikoa, eta zuen desioak bete daitezela. Agur!